hiru hizkuntzetan dator, harina, eta gero datorren lotea, eroski.es, produktua, harineria riojana S.A. Enpresaren izena. La Rioja, hemen dago, Barrio San Agustín, ez dakizu dakize, Elorrio. Erriojatik, eraman dute Elorriora. Ara eraman dut irina ezarik 25 kiloko sakutan. Gero zer egin dute, una bota, pixatu eta zartu da kontzietan. Eta agian zer du, puede contener trazas de ajo y mostaza, agian han, buruan edo igual, erabili dute hori, eta biztezio zerbait egiten, eta igual, kontaminatu zerbait izan aldu, horren, baina berez, irina da bakarrik. Berezin da? Horno da, elikagai prozesatua da, manipulatu izan delako, baina naturala da, erabat. Hemen, harrapatu dut, ez zerbait jartzen da, komino. Eta hori izango da, komino, besterik ez? Espezias bai picantes, komino molido. Pixua, zer daukan. Puede contener honek mostaza y gluten. Adibidez hartzen dut. Glutenari alergiak dionak, ez erabilau, porque puede contener gluten. Pero zerbait dutatu zuen dizute, hemen jartzen du hori. Nik imagina, restaurante batetara noa, bai, eta eskatzen dut, mesedez komunikatu dizu, bai, jartzen dizu, hemen hartu, total. Hanik glutenari alergia dut. Batean, gaizki sentitzen naz. Jutenaz, restaurantera. Nik hemen bazkaltu gaur, eta zerbait kalte egin dit, eta reklamatzera nator, bajan dut dago, batzutako gutenik. Zer bota jozu? Bueno, eskatu dut komino. Irakurri eskatu zagatzen? Puede contener gluten. Eta horrek egin dizu, segura esko. Beraz, ematen digunean zerbait horrela, irakurri. Inoz bintzat, alergeri baldin badu edo lako zerbait, eta eskatzen dugunean batzutan, ez ezkarren duzu, eta gizar pixkat, bota ez da ez? Kontuz. Bai?